Kaixo, gaurkoan, Branchek etorkizun hurbilari begira, eskainiko duen aukera berri bat aurkeztu nahi dizuegu, grupo edo talde izeneko aukera, en zuzen ere. Grupo, edo groups, atalari emonda, bi aukera ezberdin ditugu, create a group edo about groups. About groups sakatuta, grupo edo taldeen inguruko informazio guztia eskaintzen zaigu. Bai? Zer dira taldeak? Ba, talde horien bidez, pertsona jakin batzuk gure elkarrizketatara konbidatu ahal izango ditugu, gure komunitatea sortuz, bai? Mail listetan erabiltzen dugun sistemaren antzerako taldeak eratuz, eta gure pribazitate eremua ere zehaztuz, pertsona horiek bakarrik ikusi ahal izango dutelako elkarrizketa hori, bai? Behek aldera joan da, Branchek ere azaltzen digu, ba, nola egin ahal izango dugun, pausuz pauzu, eta amaieran, ba, create a group taldea sortzeko aukera ematen digu. Goikaldeko menu nagusian ere, bai, grup sorretan, create group izeneko atala daukagu. Bertan klik eginez, behek aldera eramaten gaitu, eta mezu horretan esaten digu, ba, beta bertsioan bakarrik dagoela, eta oraindik ere ez dutela martxan jarri. Baina berehala egingo dute. Eta atzean, gure interfazean olakoa izango litzatekeen asaltzen digu, bai? Behekaldean eta ezkerraldean, bai? Gure irudia ageri da. Eskuinalderago, ikusten dauden pertsonak, bai? Ondoren, pertsonak gehiago gehitzeko aukera ematen zaigu, eta gure pribazitatea esartzekoa. Eta goi eskubialdean, linka edo taldeari loturiko irudia jarri izango dugu bertan.